Egitasmo hau sortu zen pixka bat, Ordiziko emigrazio teknikariak eta Nepaldar asko zeudela jakinda, sortu zen pixka bat zerbait egin behar genula, beharra, gogoa ere bai, jaialdia ostiralak 12 arratsaldeko 8 izango da, ordu bete hola iraungo du. Alde batetik, irakurriko zenuten igual, musikariak, dantzariak, ipuin kontalariak, bersolariak, txalapartariak egongo dira. Jaialdiaren asmoa eta ondorengo gero esplikatuko duen afariaren asmoa bildutako diru guztiareak bidaliko da eta oraingoz 4 lekutara, 4 proiektu konkretuetara. Bata da Pueblos del Sur, Joseba eta beste jende askok bultzatzen dutena hemendikan, bestea Helpline Nepal, Carlos eta Nerea eta denak, orfanato bat eta martxan dituztenak, gero rock pakoak eta gero beste errenderiti bultzatzen den proiektu. Esan, jaialdia 10 euro kostako dela, o jarri dugu prezio simbolikoa 10 euro, horrek ez du esan nahi norbaitek gehiago eman nahi badu, ere, bai? Afaria izango da hori irukiten, jesuitineatan San Franciscon kokatuta daun ikastetxe hortan, eta, hango afaria izango da, Nepalean ohikoa dan otordua, ez? Kasi egunero jaten den otordu hietako bat, dal bat izenekoa, dauzka arroza, lenteja, eta gero komplementu bezala berdurak, tarakari deitzen da, eta salsa tomate bat txatani deitzen da baita. Pikante pixkate bai, eta orduan pikantea pixka konpensatzeko jarriko degura, sagardoa txotxetik eta ardoa izango da. Berez, afaria doain da, eskatzen da makarra da, borondateakin kolaboratzea. Hori, gauza berria dela, hemen ez da ohikoa, janari motoi jatea. Oso xumea da, berez, ez du... sarrerak bertan erotsi daitezkela, Leidorren bertan, egunean bertan. Hiri handi bada eta motorra, kotxea, jendea lanea hasi da bizitza. Baina mendian daude ataskatuta da, ziaro blokeatuta. Etxeak erorita daude gehienak, zona batzutan ez, lurrikarak izan dira zona batzutan, ez da Nepal osoa afetatuta. Baina afetatuta dontokin etxe guztik daude erorita. Eta erorita ez daudenak, daude arriskoan eroritzeko, porque egunero daude movimiento gehiago, eta ezin du esartu. Orduan gehienak daude bizitzen tienda kanpainetan daudenak, plastiko eta tejabana jarrita de mala manera, eta egoera txarra.